Arratsaldeon eta ongi etorri Euskal Zitira. Beste behin ere hemen gatoz euskararen inguruko esperientziak zuekin elkarbanatzeko helburuarekin. Gaur hemen bi euskaldun nafar izango ditugu eta zer, irrikitan zaudetela beraiek ezagutzeko? Bagoazen gaurko saioari hasiera ematera. Ara, hemen zaudete prest, ikusten dut, solasaldiarekin, elkarrizketarekin hasteko pronto. Bueno, lehenik eta behin azaldu guzue zein zareten, gure ikusleak zuek ezagutzen hasteko, igual zurekin hasiko naiz, egiguzu zure aurkezpen bat. Bueno, Pili Fagoaga naiz, eta Aurizberri Espinaletik etortzen naiz, zuekin ratotxo bat pasatzera. Izatez, bertakoa zara, Aurizberrikoa? Bai, han jaio nintzen. Nire gurasoak beste Nafarroko beste zonaldeko batzu dira eta nik han jaio naiz. Han jaio eta han jarraitzen duzuzuk? Bai. Ikasi nuen Iruñan, baina gero bueltatu nintzen. Gero itzuli zinen herrira, gustoko duzu orduan? Bai, nola bizitzara mandit berriro nire herrira. Nolako herria da, Aurizberri? Aurizberri da, zonaldeko herri handiena, baina alataena 200 biztanle bakarri daukago, herri txiki bat. Eta, Pirineoko herri guztiak bezala, egia da, jende eta gutxiago jaiotzen dena, eta horren, dire pixkanaka herriak hiltzen edo apaltzen edo, horrela. Badira mugimendu batzu gainera ez da, Pirineoak? Bai, hortan gaude, borroka hortan, ratioak ez izatea berdinak Nafarroko zonalde guztien dako, eta pixka ere bai kontuan hartzea gu leku ez erresa bizitzeko toki batean bizi garena. Hori da. Bai. Horretaz guztia hitz egingo bazen iguke hemen primeran, ze irrikitan gaude gehiago jakiteko. Bale. Eta, bestaldean, hor dugu, nor zaitu guzu? Ni Joseba, eta Iruñekoa naiz. Iruñekoa zara, Iruñekoa izatez, bertan bizi zara egun ere bai? Iruñan jaio nintzen eta bizi guztia egin dut Iruñan. Iruñan. Gustoko duzu orduan Iruña? Bueno, nik problemarik ez dut, orduan gustura egongo naiz, bai. Bizitzeko hiri erosoa da, ez da, Iruña esan dezakegu? Bai, nik uste dut baietz. Eta lantokiari dagokionez, baita ere Iruñan egiten duzu? Bueno, nik egiten du lan Iruñeko udalean, hor ja lana aspergarria da. Aspergarria da, bueno. Euskarari dagokionez, Euskaldun berria, Euskaldun zarra zara? Bueno, ikasi nuen 21 urterekin, orain ja askoz gehiago. Urteak badira orduan. Eta zerk bultzatu zintun Euskara ikastera? Bueno, ni bizi nintzen Txantrean, eta Txantrea nahiko auzo borrokalaria zen lehen, orain inbatean baita ere, gutxago agian, baina Eta hor bazen giro euskaltzalea, eta azkenean apuntatu nintzen euskaltegi batera, Antsoinen, eta ikasi nuen hor. Osongi. Horretaz ere hemen hitz egiten badiguzu, zure euskara ikasketa prozesu hortaz gu gustora entzuteko, bikote bakarrikotzeko zaituzten, ni banoan ere gauzak egitera, eta edazer moduz moldatzen zeaten, gero itzuliko naiz nola zoazten ikustera, eta aipatuko ditugu hitz egin dituzuen gauzak, eta, bale? Gero arte orduan. Gero arte. Pinarekin. Pili. Aurizberri Espinal. 44. Gizarte zerbitzu batean lan egiten dut. Etxez etxe jende zaharrekin laguntzen. Euskaldun zaharra alfabetizatzen. Gehienan ere familiarekin, seme-alabekin, gurasoekin, eta herrian ari dira jende pilo bat ikasten, eta nahi badute beraiekin ere bai. Nahi duena edozein egin, berdin zait. Zuka. Neska nire gurasoak ez naute erakutsi, ikan. Bai, badut baztango euskalkia batzuetan, eta gero orai batua alfabetizatzen nahi naizenean, hori ere bai. Ez.
Ez, orai jende gehiago hitz egiten du, baina lehen txikian hitzenean bakarri gogoratzen dut 3 edo 4 jende zaharrekin, eta gero nire gurasoekin. Bueno, hemen nahi duzu pixko bat kontatzea nola zen izan da nire euskerako prozesua. Kontatu, bai. Bai. Pues beire, ni nire gurasoak baztandarrak dira, ama baztandarra eta aita urdak, Urdezubikoa. Orduan ni txikia, jaio gabe, nire gurasoak Auzperrira etorri ziren. Auzperri zaki kokatzen duzu non dagoen gutxi gora bera? Bai, zagutzen du pizka bat. Bai, Orreaga, hoixe, bideare, elurra egiten duen aldiero telebistak etortzen dira erreportaiak egitera. Orduan, nire prozesua izan da naturalki, nire etxean beti hitz egin dudalakoz euskeraz, ez? Baina egia da, gero nire etxetik kanpo, nire herrian ez nuen aukerak hitz egiteko euskeraz, baziren bizpiru aiton, gainera ziren uste du gehienak gizonak. Bai, 3 gizon baziren, horiekin hitz egiten nuen. Auzperrin? Auzperrin, bai. Auzperrin galdu zen, pilo bat, mantentzen zuten 3 horiek. Eta horiekin egia da egin zutela, hitz egiten nuela euskeraz, eta gero gurasoak egin zuten, elkartu ziren eta sortu zuten ikastola bat. Eta orduen ikastola hortan, nire ama beti esaten di ni gazteleraz ikasi nuela, nik azkenean ez nuen ikasi euskera. Eta gero beti ikasi dut gaztelerako modeluan, ez? Eta etorri zen irakasle berri bat, eta bera egin zuen reziklajeko historioren bat, eta hasi zen ikasten euskeraz. Eta orduan herrian, nire 4 urtetik bera, ume guzti, orai ez dira inumeak, baina ume guztiak hasi ziren ikasten euskeraz. Eta orai dago D eredua, ez? Eta herrian badut aukera gehiago hitz egiteko euskeraz, orai badelakoz jende gehiago hitz egiten duela, baina ez da naturalki, kalean ez da ez zuten euskera ia, ez? Baina, nire borroka da, ni beti beraiekin hitz egiten dut euskeraz. Eta, postonaldean, nola dago dena denak daude ereduan ikasten, egia da, alde hortai dagoela hobeto, ni gaztean hitzenean. Eta umeek egiten dute erderaz, egin bat, edo? Nola, barkatu? Umeek. Umeek, bai, beraien artean da kuriosidea, porque eskolatik atatzen direnean, beraien artean gehienak hitz egiten dute gazteleraz, bai. Eta adibidez niri Iruñan arraro egiten zait, orai entzuten dut gehiago euskeraz jendearen artean, baina, karo, ez daki jendea daukan ohitura, ez daki, zuk entzuten duzu gehiago? Nik uste dut antzeko egoera dela Iruñan umeekin. Batzuek ikasten dute ereduan, ez denek gutxengo bat, baina gero ikastetxetik kanpo erderaz. Kanpo gazteleraz. Eta zure adineko jendea... Bueno, nik ikasi nuen erderaz, orduan dena egiten zen erderaz. Claro. Eta, agian nire gazte, nire haurtzaroan, agian lehenengo ikastola baziren ordurako, baina, jende gehienak ez zituen ezagutzen. Claro. Dena gazteleraz ikasi. Nik ikasi nuen euskaltegi batean. Bai. Pinarekin hobeto, bai. Joseba, Iruña, 57 urte, administratiboa. Euskaldun berria, baina espalditik, orduan ja nahiko euskaldun zarraia bihurtuta. Etxean ez, baina lagunekin, saketaldean, politikan ibeltzen den jendearekin, horiekin nola bai. Ahal izan ez gero guztiekin, noski, zukaz. Nik uste dut batua dela egiten dudan, bai. Ez. Eta hola nola, esan duzu lehen pixko bat, baina hola, nik orai dela 3 urte alfabetizatzen nago, ez? Orai dela, eta benetan esaten du, ze zaila den oinarri gabe izate hizkuntza hau zaila da ikasteko. Niri ez zaila iduritzen, baina batueraz adibidez, orai hain naizela ikasten
zaila egiten zait, eta zuek ikasten duzue handiz, rex eta gero ez duzu praktikatzen, pena ematen dit. Bueno, praktikatu, bai, batzu, bai, lortu dugu euskara mantentzea, bai. Bai. Bueno, batzutan gertatzen da, ezer ez jakin da, jakin gabe, agian errazago ikasten dela gutxienez batua, agian etxeko ohitura txarrik ez dugulako, ez? Eta batzuek erraten dute, jo, lehenik egiten dute euskara bat, baina niretako zaila, bai. Horrelako zerbait entzun dut, baina, bueno. Eta zu lanean jendea etortzen zaizu eskaerak egitera euskeraz, eta da, udalan jendea badu... Egunero bat edo bi, batzutan gehiago, gehien bat etorkinak etortzen dira, txarritarrak etortzen dira, errolda zerbitzura. Baina, bueno, bai, beti euskalduren bat agertzen da. Eta errolda barkatu ze zerbitzua da? Hori jendea erroldatzeko, etortzen dira Irunera bizitzera, edo etxe saldatzera, eta bueno. Bale. Eta orduan jendearekin nago etengabe, ez? Etengabe, aspertua, jendea. Hitz egiten, behintzat, ez? Aspergarria da lana, ez? Bai, nire lanare bai da hitz egiteko lana, eta batzuetan gustora jagatzen naiz nire etxera eta isiltzen naiz. Eta zein lanetan? Ni gizarte zerbitzuan lana egiten dut, eta naiz, ez dakit nola esaten den euskeraz, trabajadora familiar. Orduan gaten naiz etxe, gehienak zaharrak adineko jendearen etxetara joaten naiz laguntzera. Eta, karo, badire jendeak niri bakarrik ikusten nautena egun guztian, porque ni joaten naiz herri txikietara, eta igual herri batean, orai gaten naizen herri batera, 11 biztanle bakarri dute. Eta gaztena izango ditu 70 urte, osea, hortik gora dena. Eta horren, karo, zu gaten zara etxera, eta zuri bakarri ikusten dizute, eta horren hitz egin, ez? Baina, nire, eta hori esan ditut, orduan hitz egiten zaude beti. Euskeraz izan dut, 20 urte dara lan honetan, eta bakarrit izan dut aukera hitz egiteko euskeraz pertsona batekin, adineko pertsona batekin. Eta beste guztiek beti izaten dute, eskolan etzela hitz egiten, etxetan hitz egiten zuten, baina gero eskolan ez zutela erakusten, eta orduan galdu bere gurasoa bazakitela, edo baino beraiek ja dena galdu dute. Orduan ja, ulertzen dute batzu, baino arron gutxi, baino ez dut hola aukera handiz lana. Nire lana aspergarria bada. Bai. Nire ustez, bai. Bai, ze egiten duzu ba? Jendearen paperak hartu, izenak apuntatu ordenadorean, ikusi paperak ongi dauden, eta orduan erroldatu, izan behin baita ere eskarak sartzen dira. Eta ez duzu aukera aldatzeko lana, udalaren barruan? Ez daukazu aukerik? Baina aldaketa zalea ez naiz, eta izan dut aukera horren dela gutxi, baina ez naiz apuntatu. Ez da apuntatu. Eske batzuetan ez dela, egin beharra aukera ez, 5 urte lan batean, gero beste hola pixka batez aspertzeko lanean. Aierran gehiago pentsatzen ari naiz ja jubilazioa. Bueno, eta zer egin behar duzu jubilatzekin? 5 urte barru jubilatu eta kitxeta. Eta ze pentsatu duzu egitea? Hori ja ez dakit, momentuz... Momentuz? Ez zer egin, ez? Momentu lanera ez joan. Pues ez duen pentsatu inoiz esango nuke hondartzare bai gustokoa izango nukela. Nire seme-alaba nahi dutena. Hola dago gauza. Bai, nire herrian beti joda txistua eta ia denak ikasi dugu eta orai reziklatzen nabil. Bai. Pues nire ama orai berriki egin du garbiketak etxean eta bapatean aurkitu du Puken liburu bat, eta hori ari naiz irakurtzen. Pues uste du Disneyko bat, ez daki Baiana, ez daki zein zen. Ez du denborarik praktikatzeko. Bai. Pues orai dela urte pilo bat Egiptora. Eske ni jubilazioa daukat oraindik eta ez dakit aiagatzekin luzatuko duten pixko bat gehiago. Egidak ere jubilazioa, ez du ez da pentsatu nahi, porque falta zaizkitu oraindik 25 urte printzipioz. Eta xakeari entzun dizu jolasten duzula? Bai, ni federatua naiz, jokatzen ditu txapelketak.
Eske orai dela 2 urte, etorri zen Ausperrira eskolara irakasle bat, eta bera egin zuen Xakeko ikastaro bat, eta umei Eta zein zen? Arantxa Irigoyen, behintzala baiekoa. Hori ez dut ezagutzen. Bera zen umeen irakaslea, eta karo, eman zion umei Xakeko jolasteko aukera, eta gero ere bai egin zigun gurasoei, nahi genuen gurasoei, nahi baginuen Xakeko ikastaro basiko bat, eta egia dela joku polit bat, zinteresgarria. Bai, nire zen nintzen, ale binetan, eta orain arte segitu dut, urtetan zehar, ez? Bai. Eta mugitzen zara Iruñetik kanpo? Gutxi, baina batzutan torneoa daude kanpoan. Bai. Ni umeentzat irakurri dut, orain nola nire umea gustatu zaion Xakea, batzuetan jolasten dugu, baina beti egaltzen dut, ni beti egaltzen dut. Eta irakurri dut umeentzat, badirela torneoa, baina helduentzat ez dut ikusi. Klaseak ere bai, udalak jartzen ditu monitoreak, eskoletan, eta nahi kontrolatuta dago. Bai, ez? Eta zuk ez duzu erakusten? Saiatu naiz batzuetan, baina ikusten nuen ez nuela balio, eta gogo handirik ez. Baina, da buruan ez, izango duzu tableroa, ez, jokua? Nik gutxi prestatzen ditu partidak, nahiago du jokatu eta kitxo, besteria bai. Jokatu, eta zer dire, eta batzuetan, nola da, jotzen duzu, nola da jokoa, erran edo, batzuetan egoten altzara nahi duzun denbora fitxa muitu arte, eta bertzaldeka ikusten du bertze batzuk. Jokatu eta ematen diozu erlojuari, eta beste denbora. Eta beste batzuk dira denborarekin, ez? Jokua inbar duzu denbora batekin? Bale. Eta nire saketaldean aukera daukat euskaraz egiteko. Egiten duzu. Arranon denak euskaldunak. Bai, ongi? Bai, arrano elkartean bai. Bale. Gero beste taldeetako jokalariekin erderaz egiten dugu. Egiten duzu, bai. Jo, pues bai, nik edak Xakearen mundua ezagutu nuenean, erran nuen, nire garaian jolasten nuen, ez du dene oparitu digute txikia ginenean Xakeko joku bat, baina karo, utzien nuen Xakea ni aztua. Eta orain neska honekin, pixka bat, eta gero ordenadorean ere bai badire aukera, zu jolasten duzu ordenadorean? Ez dut denbora galdu nahi horrekin. Bueno, guk zen ikasteko fitxaren mugimenduak, ez? Baina, niri edak duitu zitzaidan polita. Gainera, pentsatzeko burua pixka bat, eta ez? Ejerzitatzeko eta horrela. Eta ze gehiago gustatzen zaizuela egitea, denbora lanetik kanpo? Bueno, irakurtzea bai, asko irakurtzen dut, eta bueno. Euskeraz edo gazteleraz? Gehien bat euskeraz. Euskeraz, jo bar. Nik nire ume semearen liburuak irakurtzen ditut, oraindik olako mailan nago irakurtzeko. Eta zuk, mailako liburuak irakurtzen dituzu? Bueno, denetatik. Berria batez ere, egunkaria ez? Egunkaria, bai, klaro. Hori da garrantzitsua, hizkuntza bat ikasten duzunean, irakurri, entzun, bertzenaz... Bai, gainera, Iruñean, agian batzuk hitz egiteko aukera gehiago izango dute, baina beste batzuk aukera gutxiago dugu, orduan irratian txuten, irakurtzen, mendia, gutxi, ez dut entzuten, edo, apropos ez, hori bai, asko irakurtzen dut. Azken liburua, hori adizkide paregabea, hori da italiar batena, ez? Handia, eta gero beste bat atera zen, diaborari buruz, euskaraz, hori ere. Ez dakik kirola den, baina nik jokatzen du sakean. Ez dut bidaietzen. Agian gazte garaian Ibizara. Eta karo, egin duzun lanarekin, zenbat urte, 20 piko urte mantentzen euskera, ez? Orai ez pena da galtzea ez baduzu. Bueno, ez dut ustia galduko dudan, nahiko sartuta daukat. Baina hala ere, beti borrokan egin behar dugun, euskaraz hitz egiteko. Karo, nire gertatzen zai, ni nire gurasoen etxera joaten naizenean, bastan aldera, karo, baztango euskara hitz egiten du, saiatzen naiz behintzat.
Baina ala eta dena nola normalean ez dut erabiltzen handiz, porque nire herrian batueraz hitz egiten dut, nire gurasoekin bai, baina herrian batueraz, pues ez uste galtzen da hiztegia behintzat, nik sumatzen dugu hiztegia pixka bat galtzen dudala. Baina, bueno, ala eta dena hor gaude borrokan gaude. Pues nahi baduzu nire herria etorri, animatzen bazara Iruñetik ateratzera, 40 kilometro daukazu bakarrik. Eta daukagu, nola animatiko nizun nire herrira, nire zonaldera etortzea dago Iratiko basoa, hoi hurbil daukagu, gero Orreagako herria, orai Romesen gati ja dago bur, hau, eta mendia, baina, gustatzen gu azkenean mendia daukagun erreklamoa gehiena, ez? Eta gero, kulturako aldetik, saiatzen gara, badugu liburutegi bat, egia da, ni beti da niz autu duen herrian liburutegia, eta daukagu liburuzain bat, arron animatua, egiten ditu pila gauzak, liburutik kanpo, eran nahi dut ez, prestatzen ditu tailerrak, orai ere bai ekarri digu Landarte, ez daki ezagutzen duzun zer den Landarte. Landarte da Nafarroko gobernuko proiektu bat, bere objektiboa da hurbiltzea arte kontemporanea ruralko herrietara, ez? Eta orden, izaten duzu artista bat, gure kasuan Leire Urbeltz izan zen, eta berarekin batera antolatzen da arte kontemporaneoko proiektu bat, ez? Gure kasuan Leire egona zen Seulen, eta justo Budako bestako garaian egon zen, eta ekarri zigun ospatzeko egiten dute linterna batzu paperezkoak. Eta horren, hango teknikarekin ekarri zigun gure herrira, teknika hori egiteko, baino Auzperriko historia batekin. Horren, Auzperri sortu zuen Teobaldo Bigerna, eta horren esker eta gero herriaren historia pixko batekin lotua, egin ginuen rekorrido bat herritik pixket Auzperriko historia kontatzen. Eta egia, ongi egon dela. Hemen egia da, Iruñan daukazu aukera gehiago artea ikusteko, ez? Baina, baduzu zaleitasunik kasu handirik ez duzu egiten. Egiten, ez. Ni, neskago egia da, moldatzen dut egiten ditu gauza pilo bat, eta, eskertzen da, porque azkenean gure hasialdia ez baduzu zuk antolatzen gure herrietan ez da ezer, ez? Dire herriak arron polita, dende guztia esaten du, direla arron politiak ikusteko, baina bizitzeko ez da erreza. Zertxo bait zagutzen dut zonalde hori, Gari batean joaten nintzen Iriberrira, hori Aizkoa. Aizkoa, bai. Larun bat batzuetan. Bai. Norbait ere zagutzen. Lagun bate bazuen baratxe bat hor, eta joaten ginen. Badakit bidean horiz berriz dagoela. Karo. Entzuten ditut, baina naiz arron txarra kontatzen ez dute zer esango. Handiz aldiz, baina, ja humorearekin hartzen dut. Umeak. Txikia denez, basoak eta gustatzen zai, daukagu ez dakit nola garaia zen, prehistoriko garai bateko daukagu hor dolmen batzuk, eta hori da. Herria maite dut Elizondo, baino Elizondoren barruan nire amaren baserria. Ura daukagu pilo bat, sobera. Ez, oso ona naiz. Nire aitetxi eta amatxik, ez? Eta, adineko jendea borrokatu duela bera jakin gabe borrokatzen ari zirela. Karo, Aizkoara joaten altzara goiztik edo bertzena Zubiritik. Zubiritik. Eta egia da, Iriberri da Aizkoako herri, nire gustokoa politena. Gaine bautein horreoak, gogoratzen duzu horreo batzuk.
Osea, bueno, ezagutzen duzu pixko bat, orai etorri bortzara Auzperrira. Horregan egiten dute beti horregaren udaren hori gogoratzeko bitaldia, joan naiz batzutan. Gainera urten ez daki ikasi zinun, egin dute Luzaiden, hasi ziren Luzaiden, egin zutenan Luzaideko volantearekin batera pixket antzerkiko moduko zerbait ere, eta gero ja egin zuten Horreagan ja betiko besta, polita egon zen. Nik ez nintzen joan, Auzperrin baginuen beste historioren bat, baina... Bueno, azkeneko urtetan ez naiz joan, baina agian 6-7 aldiz joan naiz. Bai. Pues horlako gauzak egiten ditugu. Bueno, egidak, gure neurrian daukagu mugimendua, Ez du Iruñerekin zer ikusirik, baina, daukagu mugimendua. Eta zuek hemen nola egiten zu, auzoka mugimendu, antolatzen dituzu gauzak edo txantrea da leku bat mugimenduko leku bat, ez? Gauzak egiten dira edo, ez? Bueno... Edo erai ez, lehenago behintzat, Nikola gogoratzen dut. Bueno, jendea bakoitza egiten du bizitza bere osoan gehien bat, ez? Baditu tabernak ondoan, etxe ondoan, edo hola, eta bueno... Eta horrela egitzen da jendea, gero hortik atera nahi badu, ateratzen da, baina... Zu zara betikoan, bizi zara betikoa, betiki. Lehen txantrean eta orain Arrotxapean. Arrotxapean, zara gehiagin mugitu, ez? Ez. Bale. Eta horren, kuadrilla, benitu zela kuadrilla, txokoak edo elkartzen za, nola egiten duzue? Bueno, nire txeko ondoko tabernara joaten naiz gauero, eta hori bereziki. Etzen da betiko jendea. Osea, hemen nahi baduzu da herri bat bezala, herri handi bat eta barruan herri txikiak, ez? Bakotxa mugitzen da bere zonaldetan, ez? Bere jendearekin. Hor, jende berbera betzen da, ez? Karo. Etorri denez hainbeste jendea ez herritik, kanpotik, beti igual, pixka bat... Ez da soberan abaritzen, ez? Noizean behin jendea hiltzen da, atxusarrak dira, bueno... Egiten dute lekua, ez? Pos gureak irauten dute pilo bat. Egidak sortzen dira arron gutxi, ume gutxi, nire herrian adibidez, orai dela ja 3 urtez dela inor jaiotzen. Eta baditugu 80 martigoiti baditugu bizpairu, 104 urteko irauten badaukagu beste bat, gizon bat. Osa, guri gu falta zaigu gaztea falta zaizkigu pena da. Bueno, jende faltarik ez du Iruñen, uste 200.000 baino gehiago garela. Zauztea inbeste, ez? Bai. Etorkin asko etorri dira azken boladan. Bueno, dena beharrezkoak dira azkenean, bertzenaz herriak eta... Etorri eta joten dira baitere, Karo ere bai, ez? Karo. Pos gure herrira etortzen dira, batzuetan, gustatzen zaie giroa, eta gero ja igual 2 edo 3 negu pasata edo goi, pues igual ja joaten dira. Azkenean ez da erresa biziz. Gustatzen zain ni beti bizi naiz, nik ikasi nuen bolada bat Iruñan, Jarautan. Egon izen monjakin interna. Hemen ikasi nituen nire ikasket guztiak. Eta gero bueltatu nizen 22 urtekin herrira. Baino gehienak joan dira azkenean, karo, izan zen, egidak nire herria mantendu da, izan zelako zola iraultza bat orai dutenak 60 urte. Bikoteak, bat joaten zen kotxearekin lanera Iruñera, eta bestea lana egiten zuen zonaldean, ez? Eta horrela behintzat, bikotea gelditzen zen herrian, eta umeak gelditzen ziren herrian, ez? Eta horren ere, Auzperrin egida normaltasunarekin ikusten dugu beti lana egitea Iruñan edo, gure zonaldetik kanpo, ez, normaltasunarekin. Eta horri esker egida mantendu dela herria bizia. Beste herrietan orai hasi dira egiten, baina, orai hartio ez dute, orai dela 10 urte hasi dira ere bai egiten. Eta, izango zen neurri bat mantentzeko herriak, ez. Hori ja ez dakit. Beti badira momentu deserosa, baina, horrela horren izu gogoratzen. Zer falta zaion? Bai, euskara gehiago bai, baina, ikuste dut ongi dagoela, bizitzeko. Besterik gabe paseatzea. Iruñetik kanpo gutxi ezagutzen dut, hierran. Despadere ordenadoria, baina. Nahiago dut ez aitortzea.
euskaltzalea den jendea miresten dut, bai. Hori militantea baldin bada, bai. Eta gero, azkenean gutaz ez dire inoiz ohitzen politikoak, eta egiten dute legeak eta ratioak ez dire berdinak Iruñeko, Fustinanako edo gure zonaldeko, herri handiena gure zonaldekoa ditu 200 biztanle. Eta horren zerbitzua mantentzeko eta gauzak mantentzeko zaila da. Baina ohitura handia duzu aldarrikatzeko, ez? Biltzen zarete, aldarrikatzeko, gauzak aldarrikatzeko, ez? Biltzen zarete, eskatzen duzue lana lortzeko proiektua. Baina gero ez zera jagatzen. Problema daukagu ez dela ez zera jagatzen. Asotxa egiten dugu, egia da, asotxa egin behar da, ez dakigu balio duentzera. Baina gero ez da jagatzen, ez da... Karo, azkenean industria ez da gure zonaldeko leku egokiena, azkenean beti urrun gaude leku guztietatik eta horren industriak ez dire etorri bar. Gero, karo, nekazaritza da kazadorez. Nekazaritza agrikultura da. Nekazaritza eta horiek arai eta jende gutiago egiten du. Eta nik esaten du, gero supermerkatuak ez daki nola beteko diren, porque herrietan ez badugu lantzen gauzak, supermerkatuak ustoko dira momentu batean. Baina, eta orduan egia da, orai hasi da borroka bat, behintzat 5 minuto pentsatzeko Pirineoan, zerbait ere legez egiten denean, porque gure harremanak desberdinak dira, beste zonaldean baino. Eta egia da, idela usten, gu Pirineoa ida usten, iduri postalaren dako dugu leku polit bat, baina, ez gara bizi bakarri turismo inguruko ez da gino larran, jendean nahi dugu bizire hori beste gauzengatik, ez? Horra, pentsatzen du, berdin gertatzen da Iruña, San Ferminetan, edo hainbeste bestak, iduridu hori ez da errealitatea, ez? San Ferminetan betetzen da Iruña erabat, baina gero San Fermina bukatu eta ustu egiten da. Ustu egiten da, ez baino jendea du, Iruña da bestako, da besta, baina da beste gauza pilo bat gehiago ere bai, ez? Eta gustatzen zaizkizu San Ferminak? Ez, adinen sartuta nago, ja... Igual gazteetan, ez dakit. Gazteetan ere ez. Ere ez. Ni gazteetan gustatzen zitzaidan, baina, orai esaten du, ze jente pillo, eta orai dea beste ikusten ditut beste modu batean. Baina, eske San Fermina gustatzen zaizkizu edo gorroto dituzu, ez da, uste dut ez dela neurria, ez? Sartzen zara giroan, edo girotik kanpo geratzen zara. Claro. Eske iria hankaz gora jartzen da, hainbeste jendea, beste mogimentu. Erabat, iriz berdina bihurtzen da, bai, San Ferminetan. Bai. Eta urtero errepikatzen da, ala ere. Bai, urtero hemen daukazue. Hemingway ez zatzuen inongo favorerik egin. Bueno, nila ohituta nago, San Fermina iristen dira, kitxu, eta onar. Baina ze gauza dira moda, porque gure herrian orai izan zen bolada bat, Paulo Coelho, idatzi zuen liburu bat, no sé qué, de las estrellas, zela Santiagoko bideari buruz, eta horren izan zen bolada eta inbeste brasileño etortzen zirela. Eta orai badirudiz Seul edo Korea edo Asiako norbait ere zerbait ere egin dudala ez daki zer, eta orai hainbeste koreano, eta zen du, eta bada momentu guk ez dugule jende guztia hartzen alez, porque etortzen dire egunero, udan igual 300 pertsona, eta zerbitzua dauden bezala. Bikote, amaitu da denbora eta moztu behar dizuet, zer moduz ikusi duzu ezuen burua? Ongi, Josebarekin gustora egon naiz, ikasi du pilo bat, xakeari buruz, Iruñari buruz, gustora egon naiz. Nire gustatu zei gehiago hori ez da oidan sartzea, baina,
Pilik egia esan zelako izjarioa, urrengo xaloako fitxajea zaitugu, dudari gabe, urrena zu hemen aurkezten. Zelako izjarioa eta komunikatzeko gaitasuna, benetan, Eta gero beste gauza bat, nik ez dut ezagutzen zure herria, baina konbentzitu nazu benetan bisitatzera joateko, Bai, merezido. Ongi saldu diguzun, edo, bueno, aurkeztu diguzun. Etorri bizitzera, gu oino eta pozik. Bizitzera, ja, planteatu beharrekoa da, baina bisitan dudari gabe hurbilduko naizela Pirineoak alde horretara. Bai, egonen gara. Bueno, hementxe moztuko dugu orduan, beste bat arte, eta, bueno, mi esker berriro hemen izateagatik, eta hurrengo bat arte, ongi izan. Eskerrik asko, aio. Iritsi zaigu agur esateko ordua. Hurrengo saioan beste bi gonbidatu euskaldun izango ditugu hemen gurean, beraz ez ezazue galdu. Bitartean ongi izan eta hurrengora arte. Agur! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.